Kaixo irakasle, nola zuzendu Classroomeko tareak? 3 modu desberdinak daude. Bata da, ireki gela, ikasgelako lanean sartu, bilatu tarea bat, eta honek esan nahi dut, bat dagoela zuzendu gabe. Ireki tarea hori, sakatu izenaren gainean, eta hemen dago tarea. Bigarren aukera tareak zuzentzeko. Sartu gelan, jendea atalean, sakatu ikaslearen gainean, eta hemen daude tarea guztiak, eta honek esan nahi du tarea hau entregatuta dagoela, baina zuzendu barik. Sartu eta zuzendu. Eta hirugarrena eta guk gomendatzen duguna, ze lehenengo biak dira pitin bat nahasgarriak. Sakatu 3 marretan. Egitekoak, hemen daude tarea guztiak, eta zeintzuk daude entregatuta, eta zeintzuk ez. Adibidez, honek esan nahi du tarea bat zuzendu gabe dagoela. Sakatu barruan, ireki tarea hori, eta zuzendu. Eta bukatzeko, ikasle guztiak, tarea guztiak, eta nota guztiak non daude? Ireki gela, notak atalean. Hemen daude tareak, ikasleak eta bakoitzaren notak. Hori bai, por defecto ez da agertzen atal hau, eskatu behar duzu. Elbideo honetan azaltzen dugu nola eskatu notak atalea izatea gure Classroomen. Bataz bestekoak kudeatzeko, zoaz gelako horri nagusira, sakatu ezarpenetan, eta hemen dago emaitzen liburua, noten liburua. Honek balio du bataz bestekoak egiteko. Tarea bakoitzak ez izateko pisu bera nota finalean. Eta inkluso gaika sailkatzeko notak. Adibidez, azterketei ematea 140, beste tarea batzuei ematea 110. Guzti hori hemendik kudeatzen da. Eskerrik asko, agur!